Gautegi Sartako eta Sukarrietako udalek Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera Bizkaia 32-34 errepidean Kanal auzoan trafikoa baretzeko sistema jarri dute martxan semaforoen eta oinezkoentzako pasabideen bidez. Hauek dira helburuak: trafikoa baretzea, bereziki trinkoa udan, auzotarren eta inguruaz gozatzera doazen pertsona ugarien bide segurtasuna hobetzea eta trafikoak ingurumenean dituen eraginak murriztea. Bizkaiko Foru Aldundiak jarri ditu semaforoak, obra zibila, hau da zerbitzuak, auditeria elektrikoak, konexioak eta Bizkaia 32-34 errepidearen zatia egokitzea. Sukarrietako eta Gautegi Sartako udalek egin dute lankidetzan. Lan hauek Urdaibaiko biosferaren erreserbaren patronatuak garatzen duen kanala auzotik Lagako eta Laidako hondartzak lotuko dituen oinezkoentzako bideko obrekaz koordinatu dira. Laugarren semaforoa udazkenean egongo da martxan.